Bueno, ba, eskola txikia da, Ruperto Medina, guztira aurrezkuntza eta lehen hezkuntza artean gutxi gora 120 ikasle. Orduan, bueno, pues hori antolatzea ere errazagoa da, eskola handi batean baino, ez? Bueno, hemen aurkezpen honetan lau urratz jarri ditut. Zelan, bueno, pues lehenengo urratza izan zen 2017-2017 urte ikasturtean IKT heldutasun maila ertaina lortu zuten eta bueno, ba, ikasturtearen amaieran sare hezkuntza proiektua aurkeztu zuten, onartuak izan ziren eta lehenengo urtea izan zen iaz, nien nengoen, orduan hemen aipatuko dudana izango da apur bat kontatu didatena eta nik ikusi dana egin dutena. Hasi ziren, bueno, ba, ikasle guztiei, familia guztiei eta irakasle guztiei Gmail kontu bat egin zieten, rupertomedina.com domeinupean. Saiatzen gara komunikazio guztiak eta pues helarazten emailen bidez, baina bueno, pues ez da erresa. Naiz eta gaur egungo gurasoen adina ja digitalizazio munduan egon, ba gutxi asko oraindik ez daude dituta eta gauza importanteak batzuetan oraindik papera bitartez banatu behar ditugu. Irakasleak eta ikasle guztiek aurrezkuntza, osea bi urteko gelan sartzen direnetik daukate kontu bat. Momentuz ez da erabiltzen, baina hor dago. Erosi ziren Chromebookak. Eskolak erosi zituen 12 Chromebook, esan dizuet eskola txikia dela, orduan bataz beste ikasgela bakoitzean 12-14 ikasle egoten dira. Orduan erosi ziren bigarren ziklorako eta partekatzen ziren hirugarren eta laugarren maila artean. Horrekin batera lizentzia digitalak erosi ziren eta bueno, ba ja hasi ziren erabaki batzuk hartzen eta bueno, pues suposatzen da liburuak paperezko liburuak desagertu behar direla, ba lehenengo zikloan kendu zituzten natura eta gizarteko liburuak eta haiek ekoiztu zuten haien material propioa. Formazioari dagokionez, pues egin zuten barneko formazioa eta pues euren artean, pues nik kontrolatzen dut hau, nik bestea eta bueno, pues adibidez, bat izan zen kalendar, Google kalendar hasi ziren erabiltzen eguneko programazioak egiteko eta ordutik aurrera, pues eguneko programazioak kalendarrekin egiten dira. Gero, berritze egunetik jaso zuten PEG famatu horren kompetentzia digitalaren formazioa eta partekatuz proiektu bat ere egin zuten IES San Adrianekin. Hori guztiarekin, bueno, eta astu zaite aipatzea, irakasleen kuaderno digitala, claro, izan zen eskakizun bat IKT heldutasun maila altua lortzeko eta bueno, pues niri iruditu zitzaidan itzela egindako lana site batean daukagu guztia, hori iaz egin zuten eta pues horrekin batera pues ekarri zigun horrek pues IKT heldutasun maila aurreratua lortzea. Ni iaz ikasturtearen amaieran pues eman zidatenean ja hango plaza, jarri nintzen harremanetan zentroarekin, eta bueno, pues, nire esperientzia ere komentatu nion, aber, zuzendariari, aber zer iruditzen zitzaion egiteko aurten. Eta, bueno, pues, aurten aritu gara batez ere ikasleekin. Apur bat, intxizun egindako esperientziatik abiatuta,
pos eta zigarren mailako ikasleekin sartu naiz bi ordu astero gelan tutorearekin batera eta bueno, ba, ikasleen nia garatu nahian eta haien kompetentzia digitalaren bost eremuak landu nahian. Geneukan arazo bat, Chromebookak lehen aipatu dizuet, ziren bigarren ziklorako, orduan hirugarren zikloak genituen berde maravilloso hauek. Martzialu. Eta, bueno, pues instalatu dut Windows 10 guztietan eta bueno, badoaz, gauza handirik ezin da egin, baina bueno, horrekin batean gero garbiketa itzela egin genuen, orduan irakatsi diet ikaslei zelan, pues deskargatzen badugu argazki bat gero odeian gorde eta ezabatzeko ordenagailutik apurtxu bat arinago ibili ahal izateko, ez? Eta bueno, ikasleekin horretan aritu gara, sortu dute haien portfolio digitala, landu dugu bueno, pues kompetentzia digitala apur bat gainetik posteremuak. Eta hasi dira haiek euren ekoizpen propioak egiten. beste batetik bueno, hemen ikusten dituzue, ikusten dituzue sare sozialen ikurrak eta bueno, pues hori ere apur bat publizitatea emateko eskolari hor gaude sare sozialetan eta eskolako web orrialdea osatu dut bebai, zaita erabiliz. Hemen ere ikusten duzue zaitaren ikurra, barneko formazioa ematen ari naiz nire lankideekin eta pues haiek eskuragarri izateko pues bueno, hemen berritzegune honetatik jasotako bideo tutorial asko horra igo ditut haiek ere pues behar dutenean erabili ahal izateko. Esperientzia hau Jesuit Hezkuntza topaketan partekatu nuen Alesekin batera, lehen komentatu dugun Alesekin batera. Eta gero iaz hemen izan genuen Txikipediaren berri, jarri nintzen harremanetan Koldo Bigurirekin eta etorri zaigu eskolara formazio ematera Txikipediari buruz. Oraindik ez dugu praktikarik egin, baina bueno, hor daukago ba datorren ikasturtean horretaz zeozer egiteko eta azkenengo astean Incibek badauka programa bat, bueno, sare sozialen bitartez enteratu nintzen, ziberkooperanteak eta Benan Jona etorri zaigu teknologo bat, Bilboko teknologo bat etorri zaigu eskolara pasaden astean egon dagoen oso bat gurekin, ikasleekin aritzeko, gero gurekin irakasleokin eta azte honetan etorriko da berriro gurasoekin apur bat zibersegurtasunari buruz hitz egitera. Eta hau labur esan da aurten egin duguna. Baina lehen ikusi duzue laugarren urratz bat dagoela eta orain zer. Ez, amaitzen zaigu nire figura desagertzen da, betiko moduan, ia ez dagoratzen. Grabatuta dituko da ez desagertzeko, bai. Bai, bai. Ez egin importa. Da, aldarrik atzeko modu bat, norbaitek ikusten duen eta zehoz egiten den. Orduan, bueno, ba, eskolako borandade onarekin, pues, mantenduko dizkiate ordu batzuk jarraitu ahal izateko hau guztia egiten, ez? Bestela, bertan bera ustea, egindako guztia, pues pena da. Aurkeztu ditugu proiektu batzuk, datorren ikasturteari begira, zorionez eman dizkigute bai STEAM, bai bikaintasunerantz eta partekatuz. Eta, bueno, ba, badakizue proiektuak aurkezteagatik diru laguntza bat ere jasotzen dela eta bueno, pues, hori erabiliko dugu hornitzen jarraitzeko. STEAM, bueno, pues, IKT arloarekin lotuta dagokionez,
robotika ezarriko dugu aurre hezkuntzatik lehen hezkuntzara. Ez dakit ezagutzen duzuen Matific programatxoa matematikan aritzeko, hori ere erosiko dira lizentziak, bagian lehenengo zikloan bakarrik gelan aritzeko, eta bigarren ziklotik aurrera ja gailuak izango dituztenez ikasle bakoitzeko lizentzia erosiko dugu. Orain daukagu proba bertzio hori, eta gustatzen ari apilo bat. Gero, asmoa da, bos eta zeigarren mailan erostea Chromebookak, partekatzea bigarren zikloan egiten dugun moduan, eta horiek aurten nik Windows 10 instalatu dituen horietan, jaistea lehenengo ziklora, azteko zehozer kontaktu bat izaten. Bikaintasunerantze proiektuan kompetentzia digitala landu nahi dugu. Aurten, bos eta zigarren mailan egin dudana, datorren urtean bebai esartzea irugarren eta laugarren mailetan eta modu apalago batean zehozer egin ikasleekin. Jarraituko dut barneko formazioa egiten nire lankideekin. Eta asmoa da ere ikaskuntza ingurune virtuala osatzea Classroom bitartez. Eta nire asmoa da ezarri Classroom aurre hezkuntzatik. Modu desberdinetan erabili daiteke Classroom dakigunez. Osea, argi dago bi urteko edo hiru urteko umeek ez dutela erabiliko, baina izan daiteke modu bat gurasoei helarazteko bai argazkiak edo lantzen diren abestiak, ipuinak edo nadelakoa. Hori aurre hezkuntzate lehenengo zikloan eta gero hirugarren mailatik aurrera bai hori ikasleekin aritzeko. Eta gero eskratze partekatuz barruan eskratze eta formazioa jasoko dugu, baina hori izango da datorren ikasturteari begira. Osea, datorren ikasturtean formatu 2020-2021 aritu ahal izateko gero ikasleek. Eta, azkenengo diapositiban egongo da eskegita, aipatu duten moduan, hemen daukazue nire kontaktua, behar baduzue zehozer edo gehiago jakin nahi baduzue, pues hemen daukazue nire emaila. Eta apur bat hausnarketa eginda, zailtasunak, posatzen dut guztiok ditugunak. Hornidura aldetik, ematen du, orain wifia izango dugula zentru guztietan eta guri, oraindik ez zaigu iritzi, baina, posatzen da, datorren ikasturterako egongo dela, bai etorri dira ja neurtzera eta hori guztia. Baina gero, zera, egonkortasuna, irakasleen egonkortasunak ez du laguntzen. Gurean, gara lehen hezkuntzako 6 tutore eta bakarrik 2 dira behin betikoak zentruan. Orduan, klaro, aurten egongo dira oposaketak, auskalo 4 berri etorriko zaizkigun datorren urtean, eta da berriro aztea honekin guztiarekin. Alduguna, egingo dugu, asmoa da, eskolaren apostua, bada, hildonetatik jarraitzea, eta, ni hor nagoen bitartean jarraitzen zaituko naiz. Ez da gutxi, Txikine bat, bat dimakazue, bestela gero bukaren